Jupi! Zer da, zein da? Mutila da. Neska? Zer neska da. Mutila. Neska. Baina, oraindik horrela? Nahikoa dugu urdin eta arroxarik. Utikan izkera zaharrok, atzerakoitasun ondarrok, aintzinako kontu alferrok. Garaia da aldatzeko, mundu hobe bat uzteko. Sehaskatik garbi utzi, berdintasuna erakutsi. Mutila beldurgabea. Neska negartia. Mutilak futbola. Neskak jostea. Mutilak egunkaria. Neska garbiketa. Mutila lanera. Neska etxean. Baina, oraindik horrela? Tira, utikan baita koloreok ere. Nahikoa dugu urdin eta arroxarekin. Utikan izkera zaharrok, atzerakoitasun ondarrok, aintzinako kontu alferrok. Garaia da aldatzeko, mundu hobe bat uzteko. Sehaskatik garbi utzi, berdintasuna erakutsi. Tira, ane, Iker. Ongi baderitzuzu, edo gaiztoa, edo ergela zarazu. Sorkunde nauzue ostera, emakundeko langile saltxera. Emakumeenak omen diren lanak, gizonen sudurpuntak emanak. Tira, berandu guazeta. Andrea zazpilan egina, da zu kontura ezina. Emakume bat gidari, eta horrela jartzen alaiz, Jose Mari? Aizu, ze egiten du zure aitak? Bulego batean ari da. Ze izen du zure amak? Sarkunde! Eta zertan egiten du lan? Sukaldari, garbitzaile, neskame, etxezain, administratzaile, intendente, jostun, puerikultore, erizain, txofer, kanguro, sekretaria, transportista, psikologo... Nahikoa, azelan gile izugarriak diren amak. Eta liburu denda batean ere ari da. Plurienplegatu asko dago etxean bakarrik lan egiten duen. Eta kanpoan ere ari bazara beste zama bat bizkarrera. Etxea ez da noski batena, denok denontzat, hori da zuzena. Agur jakin maixuok, astarrak behorrari, hankamotz.
eta 5, berdin 5. Kaixo. Eta gainera, imagineria. Objeziorik gabeko morrontza, gure etengabeko soldadutza. Esaidazu soldadutxo ez ote da gehitxo. Berriketa gutxiago eta etxean lan gehiago. Ez dakit zergatik asarretzen den sorkunde nirekin. Benetan, nie naiz inondik ere matxista. Ez alduzu eratu behar. Ez ote zara gehiagiko enreduan sartu lan berri horrekin. Laguntzarik nahi? Bihar 8 liburu saltzaileen bilera dut. Beraz zure kontu, aurrak bainatu eta afaria ematea. Ara berriz bilerak. Primeran iruditzen zaitzuk lan egitea, bileren kontua ordea. Joan den hilean beste bat izan zenuen. Ni naiz denetara iristen, ezin dut zama guztian neure hartu, arropa garbitu, aurren jostailuan jaso, plantxa egin. Lasai emakumea, niri ez zaita xola arropa sumurtua edo desordena. Bada matxista nabarmenik baita despiste hutsez denik, heak izasemeak, izan zaitezte erneak. Xer Mari, gizon oro, xoradadi. Ez altzara lotxaz bizi, kilo sobera zitsusi. SOS uretik, eran ezkero gogotik, liraina lehen egunetik. Ez harin egifidatu, zimurrak zain dauzkazu. Garaizta zurribili, bazpada krem, erabili. Ai, iragarkietako femeninotasuna, matxismoaren sasietako asuna. Kontu batzu darabiltzate, lotxa eginta uzten haute. Zer diote ba? Ba, Mikelen adibidez. Ezin du honez eraman Begoñari soldata igo diotenez, berak baino gehiago irabaztea. Oraindik horrela ote gabiltza? Eta Josemari berriz, esaten ez du etxeko lanak ez direla gizon lanak, eta bera ez dutela rapatuko. Zu ere ez, noski? Barkatu, lagunduko dizut. Batek egin eta besteak lagundu. Etxeko lanak erdibana, bikoteen nirbana. Rosa, rose, rosa, rosam, rose, rosarum... Lasoke pirizkinekin iruko jaurtik eta tabarrura! Gorka, esaiozu zure arrebari maia jartzeko. Amak maia jartzeko! Ikasten ari nahi zergatik ez duzu zeuk edo aita jartzen. Ama, izaskunek dio ikasten ari dela eta nik edo aita jartzeko. Zuk ez dakizu ordea ondo jartzen, eta zure itatxugitzakoa jota hainbeste lan eginda. Ai, gure alabau, neu jarriko dut. Zurean ere alazabiltza, nordu ba aldatzeko giltza. Etxeko lana denena ez alda, ez utzi besteentzat bada, sehaskatik erakutsi berdintasunean ezi. Iñaki jozaituela. Jozazu bazuk ere. Izan zazu korajea, eta ez negarrik egin. Neskatila bat ematen duzuta. Nola hasi zaren, ze izango zara handia zarenean? Sekretaria, enfermera, azafata? Espa, puntako aurrelaria. Baina zehari zara utzi hori, jolaztu zeure kotxearekin. Etzaigu noski zer ikasi gutxi falta. Eskolan, berriz hasi beharko data. Zail xamar bat, nola esaten da inglesez? Kotxe baten jabe naiz. Ea, Xabi, Mikel, Iñaki... Orain erraz bat janari zenak inglesez. Nere, Maialen, Ane, Maitane... Hezkuntza ere kezkatsu nabil, sexismoa non nahi baitabil. Horra sorkundek esana, emakundek duen afana.
Ni eguneroko kirola baino kalbario dela tanago. Etxeko lanak banatuz, baietz giroa alaitu. Benetako kirolak dauzkagu, sasoian jarri gorputzak eta buru bihotzak. Benetako kirola, bizi onaren odola. Lan hau dut domina bakarra, emakunderen deiadarra. Ekarri da zu kafe bat. Mokadutxo bat prestatzera noa. Ez, txerri egin dautziko didazu sukaldea, eta jaso berria dut. Neuk prestatuko dizut. Neuk? Lasai, ze azkenean eginez ikasizoaz, guk ere jaio orduko, ez dakigu deus etxe kontuaz. Nik ez dut ordea honetarako balio. Ez horratio hain erraz etxi, baietz hobeto moldatu bihar espada etzi. Horra esana sorkundek, zer nahi lukeen emakundek. Bai, esan. Inkesta bat, nire lanbidea, etxeko Andre. Ez dira neure egin beharrak, egun oso lanean eta oraindik ez dut egin neuretzako egin behar bat bera ere. Kendu dezagun paretik, berehala eta kolpetik, urterik urte hain barna sustraitu zitzaigun aztarna. Emakundetik sorkunde, berdin zaleen hizkunde.